Eusko Alkartasuna autonomismoaren gainetik herri honen independentzia lortzeko jaio zen. Eta orduen, orain direla 22 urte, orduen existitzen ezen, bide berri bat ireki genuen. Biolentziarik gabe herri honen independentziarantz doan bide berri bat. Eta aldarrikapen nazionala eta giza eskubideen errespetua kontzeptu bi horiek lotzea jakin izan genuen, lortu genuen. Eta gaur harrotasunez esan dezakegu, eztabaida politikoa bide horretara joan dela. Ze gaur argi dago, hemen konponbidea ez dela etorriko autonomismoaren eskutik. Eta argi dago, konponbidea ez dela etorriko biolentziaren eskutik. Gaur, mai gainean dagoen eztabaida beste bata, erabakitze eskubidea. Urteak aurrera doaz, eta gure herriaren zatiketa instituzionala eta zatiketa administratiboa sendotzen doa. Eta estatua horretaz, baliotzen da bere nazio ikuspuntua gutxika inposatzeko. Hor daukagu azkenengo ejemplua. Gasteizko legebiltzarrean, bandera espainola, baita hemen Bilboko udaletxean bandera espainola. Horrezegatik argi eduki behar dugu. Gure politika guztietan nazio ikuspuntua ezin dugu inoiz galdu. Euskal Herria bere osotasunean. 7 lurraldez osaturiko Euskal Herria. Guk helburua argi daukagu. Europan Euskal estatu bat eraiki behar da. Frantzia, Alemania, Belgika, Luxemburgo, estatu horiek dituzten eskumen eta eskubide berberekin.